Kaixo, gaur Sara Crespotaz hitz egingo dugu. Sara Crespo pertsona gorritxo aktivista da. Une hauetan, karabanan, rutak egiten ditu ikastoletan hitzaldiak eta sentsibilizazio tailerrak ematen. Eta orain, Sara Crespotaz lau gauza interesgarri kontatuko ditugu. Lehenengo gauza interesgarria. Sara Crespo 6 urte zituela medikora joan zen, eta han Usher sindromea diagnostikatu zioten. Hau da, hortik gutxira itsu geratuko zela esan zioten. Bigarrena, hortik 2 urtetara Indiara joan zen haurgorrekin lan egitera, Vicente Ferrer Fundazioan. Hirugarrena, duela urte eta erdi, Sara Crespo bere proiektu solidarioekin hasi zen, Sordociegan ruta. Bere helburua pertsona gorritxuei laguntzea eta bultzatzea da. Eta laugarrena eta azkena, Sara Crespo beti bere lagunik onenarekin joaten da, Kalix, eta beraiekin batera gidari bat, Espainiatik bere proiektua zabaltzen. Bueno, eta hau izan da guztia, mila esker ikusteagatik. Eman like eta konpartitu.